Biele enpresa naiz gradu bukaerako lan egiten, Azpeitian kokatuta dagoen enpresa baten. Eta honen helburua da automatizazio prozesuen diseinua, fabrikazioa eta gestioa egiteko. Ni nago kokatuta diseinuko arloan, ofizina teknikoen lanien. Eta ni batez ere naiz seguritateko talde baten barruen lan egiten makina diseinuen seguridade. Orain arte Biele enpresan makina kolaboratibo batzuk egin dira, baina ez die gustuak gehiago emandako emaitzekin. Orduan, nahi debe orain araudi berri baten bidez, diseinu hori oraindik eta zehatzo eta oraindik eta sakono landu, eta orduan makina kolaboratibo horiek oraindik eta efiziente egiten. Mondragon Unibertsitatean teorikoki lantzea eta gero baita proiektuen bidez praktikan landu izatea. Baina oraindik eta sakono lantzea hori enpresa baten barruen, ze ikustezu jendiek daken esperientzia eta haien iritziek eta haien laguntza jasotzezu. Orduan, ja zaude enpresa barruen kokauta, enpresa barruen dauden arazo guztiekin, eta orduan, handagon esperientziekin eta zuk unibertsitatetik ekartzezun ezagutza horrekin, errezo da gradu bukaerako lan hau aurrera atatzea.